Minutu besterik ez goizeko bederatzietarako eta, gai pilua daukagu aztertzeko egia esan gaurko kontu aldian, Emakumeen ganako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna esan atzo, biharamonean gagoz beraz, Alemaniako presidenteak osteri egingo dago baita be etzi honaxe Gernikara, eta hemen izango da, atorren astean izango dugu baita be euskararen nazioarteko eguna, eta horrepe emoten dago zer esana, aurre kontuape pilpilean daukaguz, eta, Mikel Zabaltzaren desagerpenetik gaur baita be 40 urte beteko dira, eta kongresuan eskaria egingo da agriak desklasifikatzeko. Guzti horretaz, badaukagu bai zer esana, eta hementxe erantzunak emoteko baita be, Pello Txandiano, Legebiltzarreko EH Bilduren burua daukagu. Pello, haupa egunon? Eta zuek lan da lan, geratu barik zabiz Legebiltzarrean be, ez? Bai, betiko martxan. Gutxi gora bera, hor badago martxa bat, beti mantentzen da. Eta gero, egoera politikoa nahiko nasia da, orokorrean, beraz, beti dago zerbait, eta gora berak, eta hortxe. Atzoko egunaren hoi hartzuna daukagu sondino, eta komeni daukitea begainera, emakumeen ganako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna izan zen, eta zuek besteak beste behintzat, eskuma muturraren jarrerea epini dozue hortxe fokoan, atzera egiteko involuzionerako joerea edo jarrerak dago zala uste dozue? Nik uste dut, feminismoak azkenen urtetan lortu duela aurrera pausu importante bat ematea, ez? Eta emakumeen eskubideen aldeko esango nuke korronte sozial bat sortu duela, eta horrek izan duela eragina, eta baina horrek ere sortu du kontrakorronte bat, eta badago erreakzio bat, eta erreakzio hori ultraeskuinaren eskuti dator, balio antifeministak, defendatzen eta aldarrikatzen dituena, eta gauza asko, orain arte, nahiko gutxienez konsolidatuak egon diren proposamenak eta planteamentuak gauzitan jartzea datorrena, dela abortu eskubidea, dela emakumeen kontrako indarkeriaren existentzia bera, genero indarkeria edo deitu den hori bera, inkluso gauzitan jartzea ino, hainbat diskursuen bidez, nik uste dute dena dagoela egiteke. Atzoko eguna importantea da, baina ezin dugu hau mugatu egun bakarrera. Ikusten ditugun indarkeria kasu larrienak dira izeberraren punta, eta sakonean badago sistema oso bat, eta egitura oso bat, eta indarkeria forma asko daude emakumeen kontra, eta horiek egunerokotasunean bizibilizatzea, lantzea, eta botere harremanak hauzitan jartzea, hori da importantea, eta jarraitu behar dena egiten modu etengabean, reakzio horren parean. Negazionismo hori hortxe dago, eta baita be Frankoren goraipamenak be, sektore batzuk behintzat egiten dituenak, eta jente gazte asko be, horretan ikusten dugu, boxen aldeko botoa emoteko joeria edo jarreria be gaztean artean hortxe dago, honek, zenbateak eskatzen zaitue, joera horrek? Uztot oso kezkagarria dela, Hemen, gainera badago korronte badena, globala. Herrialde occidental askotan ultraeskuina ari da gobernutara izten, eta agenda reakzionario martxan jartzen, eta hori inguru hauetara ere iritsiko da, segurazki lehenago ala berandu, eta inkestek hori da esaten dutena, Hor badago bloke reakzionario bat, Estatu Espainolean PP eta Voxek ordezkatze dutena, eta bloke hori baduk agenda bat, eta agenda hori da feminismoaren kontrakoa, eta emakumeen eskubideen kontrakoa, da nazio minorizatuen eta hizkuntza minorizatuetako hiztunen eskubideen kontrakoa, adibidez, euskararen kontrakoa, da aldaketa klimatikoaren kontrako borroka horri auzitan jarri nahi duen erreakzio bat, da minorien eskubideen kontrako erreakzio bat. Orduan, hori horrela bada, horri kasuin bazaio, eta hori da nolabait politika gintza ardaztu behar duena, Eta ia da, ultraeskuin horrek, batez ez, sare sozialetan egiten duen lanaren ondorioz, daukala penetrazio handia, gazte jendearengan, eta hori inkestek ere hori adierazten dut, eta nola baliatzen diren fake newsak. Eta horren adibide oso argi bat izan du gazte honetan, nola asmatu den notizia bat, Sánchez presidentea batu zela Arnaldorekin, Arnaldo Otegirekin inguruko baserrien baten, omen, eta horrekin, ardaztu daiteke eztabaida politikoa Espainian, eta hori da gertatu dena. Hori da gezur bat, baina borobila, baina berdin du, ze egia ostean bizi gara, eta ultraeskuina hori da, eta hortaz baliatzen da, eta oso kezkagarria, ze honek dena jartzen dauzitan, demokrazia bera jartzen dauzitan, Seguzurreak ez da baino zigortzen azken baten, Bai, gratis da, eta inteligentzia artifizialarekin sortzen da argazki bat, ilustratzeko notizia, eta berdin da egia dena, Ze de facto, errealitate bada,
eta hola funtzionatzen da asuntoa, eta ikusi dugu Feijóo, Díaz Ayuso eta PPko buruzaitza guztia notizia faltsu hori baliatzen, bereik badakite hori faltsua dela, ez da sinesgarria inondik inora, baina horrekin egiten da politika, eta hau da benetan oso kezkagarria den egoera bat. Urte amaieran gagoz, urte amaieran beti diru kontuak aitatzen ditugu, aurre kontuak aipatzen dira, eta Jaurlaritzakoetan zuek osoko zuzenketea aurkezteko zue, segaitik? Bueno, batetik, nik uste dut nahiko argia izan dela gobernuak ez duela borondaterik izan EH Bildurekin aurrekontua negoziatzeko, ez? Izan ditugun hartu emanak izan dira oso mugatuak eta oso puntualak, ez? Hori nik honen kontu eman dut, ez? Azkenengo asteetan. Nik neurri bateraino ulertu dezak, ez gobernuak ez dauka babes parlamentario gehiagoren beharrik, eta listo, aurrekontuak onartuta daude, eta puntu, eta, bueno, ulertzekoa da, eta onartu beharra dago, EJak eta PSek, baukatela aurrekontu proiektua, eta ez dutela behar, babes gehiago aurrekontu hori onartzeko, eta puntu. Hortik aurrera, beraik, bueno, bintzat hitzez adierazi dute borondate bat, babes parlamentario gehiago edo eskuratzeko. Eta orduan, egin duten ronda hortan, guk proposamen jarri du mahai gainean Etxebitzarekin zerikusia zeukana. Proposamen hori funtsean da, Etxebitza publikoen promoziorako 1.000 milioi euro bideratzea. Uste du, larri bat Etxebitzarekin, ondorio sozial-ekonomiko larria dauzkana, eta horrek eskatzen duela Etxebitza politika publiko sendo bat. Eta horren, gutxineko baldintza da, inbertsio publiko areagotu behar dela asko. Etxebitza publiko babestuen promoziorako. Eta badaukagula aukera horretarako, 1.000 milioi euroko zorpetze aukera badaukagu, eta hori baliatzea etxebitza politikarako uste du zentzuzko gauza bat dela. Bueno, horren aurrean jaso duen erantzuna izan da, halakorik ez, eta gobernuak egin asmo duen inbertsioa 2026an jarrituko dela izaten 20 milioikoa, aurrekontu proiektuan aurreikusi dagoena bezala, eta gainera eskatzen zaiguna da, gu kontrarreformatza daukagun lege bat geure egitea. Eta hori da, promozioetan etxebitza publikoen ehunekoak murriztea helburu duen lege proposamen bat, zeinak aur bertan bozkatuko den batzordean parlamentuan. Guk lege proposamen horri 57 zuzenketa partziala egin dizkiogu eta bakarra bat ere ez dute onartu. Beraz, nik uste dut, gobernuak egin duen planteamentuak berak, nahiko argi adierazten duela, ez daukatela borondateri negoziatzeko. Ez badago borondateri negoziatzeko, ez daukagu denbora galtzeko. Ez guk, ez beraiek. Beraz, listo. Beste kontu batera joko dugu, Zabaltza auzira joko dugu baita bez, gaur bertan, esan dugu moduan, kongresuan eskaria egingo zuen, zeuek bai, eta Eusko Alderdi Jeltzalea bai, agiri horrek desklasifikatzeko, 40 urte, pasau dira dagoeneko, eta hor, ez dakigun gauza asko dago alako, ez da? Eskaria hortxe dongo da, ez dakit itxaropen asko gaza egingo zuen. Bueno, hemen memoria eta bizikidetzaz, diar dugu, eta hau importantea da, memoria oso importantea da, atzera begiratu behar da, eta irakurri behar dira gure historiaren orrialde guztiak, bikoitiak eta bakoitiak. Eta hortik ikasi egin behar da, ondorioak atera behar dira, eta bermea jarri behar dira, etorkizunean gerta ez dadin. Horretarako gauza ezberdinak egin behar dira, eta lehengo gauza da egia jakitea. Egia jakitea, egiaren aitortza, eta ondorioz, egi horren gainean, norberak bere erantzukizun politikoak bere gainartzea. Hori da, lehengo fasea. Hori egin gabe, nekez ibiliko gara hemen memoriaren eraikuntzan eta relatoaren leian, ze relatori horiek beti izango dira partziala, egi osoa jakin behar da, eta hemen badago, egiaren zati bat oraindik ez dakiguna, eta hori bada, estatuaren indarkeriaren ondorioz sortu den sufrimendua eta gertatu diren gauza guztiak, eta Mikel Zabaltzaena da kasu, ez dakit, emblematiko bat, espero dezagun hor urratsak emango direla, eta ondorioz aukera izan dezagun bizikidetza eta memoria partekatu inklusibo baterako oinarriak jartzeko. Memoria epatu dozunez, asteon bertan Alemaniako presidenteak Gernikara ingo dago osteriak eta ekitaldi batean parte hartuko dau, orduko biktimen omenezko ekitaldi batean parte hartuko dau, keinu, garrantzitsua da izatez? Keinua garrantzitsua da eta ondo torria dela keinu hori, Guk eskaera bat egingo geniok, Alemaniako presidenteari, hemen Gernika bombardatu zen eta herri hau erasotu zen, 36an da 37an, herri honek kontraintziolako, altxamentu fasistari, eta herri honek bere nortasuna, bere identitatea defendatu zuelako, arriskuan ikusi zuelako, altxamentu fasista horren aurrean,
bueno, hori eguneratu egin behar da, ondo dago barkamena eskatzea eta iraganari begirako keinu hori egitea, baina gaur egunerak har daiteke hori, ez? Momentu honetan adibidez, Euskaren ofizialtasuna dago eztabaidagai Europan, eta dakigunez, bueno, Alemaniak zerikusi asko izan dezake, azken emaitzan, ez? Beraz, nik uste dut, herri honekiko, nolabait daukan zorrak itatzeko modu bat izan daitekeela Alemaniak Euskaren ofizialtasunaren alde egitea Europan, ez? Hori izan daiteke eskaera bat egin dakiokena Alemaniako presidenteari. Gero badakigu Espainiako gobernuare badatorrela, Espainiako erregea ere. Bai. Badatorrela eta eztabaida egonda ia berak ere barkamena eskatu behar duen. Hala ez. Handu zaintzun dugu esanez, ezetz. Horrek ez dagoela zentzurik. Espainiako erregeak ez badu barkamena eskatu behar Alemaniako presidenteak ere ez. Alemaniako presidente gaurko Alemaniako estatua ez da erregimen naziaren oinordekoa. Espainiaren kasuan esango nuke gainera historiari kasu egin ez, da historia hor dago eta esandakoa irakurtzeko dago gertatutakoa. Restaurazio borbonikoa Frankoren eskutik gertatu zen. Hau da, Felipe Zigarna elitzateke gaur Espainiako errege, baldin eta Frankok Gernika bombardatu espaldu eta Franko ohean hilko espalitz. Beraz, nik uste dut, arrazoi gehiagorekin daukala Espainiak ardura Euskaldunoi Gernikan gertatu zen inguruan barkamena eskatzeko Frantziako o Alemaniako presidentea baino. Orduan, nik ez dakit Espainiako errea zertara datorren, zein den bere asmoa. Alemaniako presidenteena bai, eta hori ongi etorria da, baina nik uste dut interpelazio bat egin behar zaiola Espainiako estatuari eta bere estatu buruari, zalantzari gabe. Ikusiko da, barikuko ekitaldi horretan Espainiako erregeak zer dinuan, ez da? Ikusi beharko dugu. Ez duzu, Alemaniako presidentea etortea, baliatu beharko litzatekeela behar bada, Euskaren ofizialtasuna Europan aldarrikatzeko baita be, horrezkari egin dozuek gainera, aprobetxetako hause ostera hau. Zergatik da garrantzitsua Europan Euskara ofizialtzat hartzea? Bueno, lehengotan hor izango durako efektu praktiko bat. Europa mailako legedian eta Euskara presente egongo da, hainbat kontu ofizialetan, eta hori, pausu hori, ez da txikia izanagatik, importantea, ez? Euskarak edozein espazio ofizialia bastea hori beti da importantea. Bestalde badauka pisu simboliko importante bat, ez? Hau da, Europan Euskara ofiziala baldin bada, nola da posible Euskal Herriaren zati baten Euskara ofiziala ez izatea, ez? Eta hor zabaltzen da eztabaida bat, ez? Europan badago hizkuntza minorizatuekiko sensibilidade bat, Euskal Herriko zati batzutan existitzen ez dena. Eta ez horiek Nafarroan, non zonifikazioen ondorioz lurraldean zati batzutan Euskara ez den ofiziala. Esan nuke, erkidogo autonoman ere bai, orain eztabaida daukagu, ez? Hizkuntza eskakizunen profilen inguruko eztabaida. Eta parlamentoan entzuten den diskurso batzu dira erabat atzerakoiak. Europan badago oraindik ere, inkluso estamentu ofizialetan, pluraltasun politikoaren inguruko sensibilidade bat, inkluso gure herrian, ikusten ez dena, ez? Beraz, ofizialtasun horrek lagundu dezake Euskararen ofizialtasuna Euskal Herrian defendatzeko, oinarri berrietan kokatzeko, eta hizkuntza eskubideen inguruko lanketa horri auspoa emateko, ez? Nik uste dut, urratxe importantea dela, ez da erabakigarria. Euskaren etorkizuna ez du honek bermatuko, ez erabat baldintzatuko, baina nik uste dut importantea dela, behin neurrian. Euskara eskarien kontu aipatu duzu, eta horrelege betzarrean zuen proposamena dago alde batetik baita be horren inguruan egindakoa, Eusko Alderdi Jeltzaleak egindakoa be hortxe dago baita. Ez dakit hor akordiorako, adostasunerako proposamen honek edo horren tatik urteliken zehozek aurrera egiteko aukera ikusten duzue? Beharko luke egon, eta guzaiatuko gara egon dadin. Nik uste du neurri baten eztabaida momentu honetan ja juridikoa dela. Politikoa eta juridikoa da. Ikuspegi politiko batetik guk 3 printzipio planteatzen ditu. Bat, hizkuntza eskubideekiko sensibilitatea, hizkuntza eskubideen bermea, hizkuntza eskubideak errespetatu egin behar dira, eta hori gure araubideak ondo jaso behar du. Bigarren, hizkuntzen arteko berdintasuna, 2 hizkuntza ofizial baldin badaude, bi hizkuntzak aukera berdinetan edo baldintza edo maila berdinen egon behar dira. Eta hirugarrena da, pragmatismoa. Baukagu egoera soziolinguistikoa ez dena berdina, ez? 3 herrialde hauetan, leku desberdinetan, eta egokitu behar du hizkuntza plangintza errealai soziolinguistiko horretara. Printzipio hauek partekatu ditzakegu, ez horiek EAJak eta EH Bildu, baita PSek eta Sumarrek ere, nik uste du baietz. Hori horrela baldin bada. Eta gure hizkuntza eskakizunen edo profilen sistema blindatu behar badugu, orain eztabaida bada,
zein den segurtasun juridiko gehien ematen digun modua. Ez? Eta zentzu hortan, orain bakizue nola ponentzia eratu den, eta orain adituak dauden ponentziatik pasatzen, nik uste dute EJ egiten duen proposamenak arazori daukala. Segurtasun juridikorik ez duela ematen. Funtsean egiten duena da instituzio lokalen esku utzi. Hizkuntza eskakizunak nola planteatzen dituen, baina dakiguna da epaitegitatik ari dela interpretatzen gure araubidea, eta kasuan araubide hori nolabait moldatzen, hasierako espiritutik aldentzen. Hor, parlamentuak ezarri behar du oinarri juridiko argi bat. Eta uste dugu planteatzen dugun horrek berme juridiko guztiak emate dituela. Besteak beste hori baita Galizian indarrean dagoena, Katalunian indarrean dagoena, Valentzian indarrean dagoena, edo Balear Isletan indarrean dagoena. Eztabaida hori emango dugu, eta printzipio politiko hauen baitan, ados baldin badaude, eta eztabaida baldin bada nola bermatu alik eta segurtasun juridiko gehien, nik uste dut akordiorako tartea egon beharko litzatekeela. PSE eta Sumarre batu dituzu, baina eurak ezer aldatzeko asmorik ez da behertu behintzat, batez PSEek. Bai, baina gehiengo parlamentario batzu badaude oso argiak, parlamentuan, ez? Kasu honetan EAJ eta EH Bilduen artean, ez? Ni uste dute pluraltasun demokratikoa, pluraltasun politikoa aintzat hartzen badugu, herri honen borondate demokratikoa aintzat hartzen bada, hizkuntza eskubide oinarrizko fundamentala direla partekatzen badugu. Hau da, nire alabak Osakidetzan euskaraz hartatu izateko eskubidea daukala aintzat hartzen badugu, eta eskubide hori oinarrizko eskubidea dela ulertzen badugu, orduan nik ez dut ulertzen non dagoen oztopoa politikoki, iristeko adostasun batera. Guk argi daukagu gero pragmatikoa izan behar dela, eta flexibilitate bat egon behar dela, baina eskubideak errespetatu egin behar dira, eta eskubideak ezin daitezke mailakatu. Hemen ez dago disputa bat zer dagoen gainetik enplegu publiko baterako eskubidea edo euskal hiztunen eskubideak, ez bi eskubideak, enplegu publiko baterako eskubiderik ez da existitzen. Enplegu duin baterako eskubidea edo euskaraz hartatu, administrazioan hartatu izateko eskubidea. Horiek ez daude biak dira eskubideak, eta hemen kontu da ze politika publiko garatuko ditugun, eskubide guztiak gauzatu daitezen eta bermatu daitezen. Nik uste hor, Sumar eta PSErekin ados beharko genukela. De hecho, Europak hor, segurazki, ez dauka arazorik. Eta hori Alemaniako presidenteari izango dioguna, esan behar dioguna. Hau argi ulertzen bada, eta hemen ez badago eztabaida politikorik, nola da posible gure herrian orain 2025 eztabaida hauetan aritzea. Zeran dokazu ez harremanak sozialistekin? Hau da, neko Anduezak esan dau, bidelagunak baino gehiago, arerio politikoak, edo hauteskundeetako arerioak sariela, ez dakiz zean ikusten dozure kontua. Bueno, guk dauzkagu arerioak, noski, areriak ez, lehiakideak, eta hemen hizkuntza importantea da, Osea, hemen berriro, bloke reakzionario bat badago, eta gainera gobernua itxi daiteke Espainian, argi izan behar du hemen zer dagoen jokoan, ez? Eta hemen, datozen hauteskunde orokorretan, ez dakigu noiz izango diren, baina ez dira hurrengo 4 urteak jokatuko da garai oso bat. Eta hemen dago bloke reakzionario bat, PP eta Voxek osatzen dutena, daukana agenda reakzionario, eta estatuaren inguruko planteamendu estrategikoa da, zentralista eta autoritarioa. Horren parean, jardaitekeen proiektu bakarra izan behar da, proiektu demokratiko, progresista eta plurinazional bat. Hori horrela bada, eta hori baldin bada jokoan dagoena. Alderdi sozialista eta EH Bildu bidaide izan beharko dira gauza askotan. Eta hemen kontua ez da gure arteko diferentziak azpimarratzea, baizik argi izatea zer dagoen jokoan. Eta guk hori hain daukago argi, eta hain daukago, hain ikusten dugu argi, ez galako joko txikietan eta bertso txikietan arituko. Noski alderdi sozialista eta EH Bildu artean diferentzia duela. Alderdi sozialistan eta EJen artean diferentzia duela, denok ikusten dugula egunero espada astero. Gatzo aipatu zituen, migrazio politika, etxebizitza politika, hizkuntza politika, hezkuntza politika, azpigiturak, horietan guztietan, azkenengo asteetan, ikusi ditugu zestran, alderdi sozialista eta PNV publikoki. Beraz, nik uste dut hemen, hausnarketa bat egin barko lukela, Anduzak egin barko lukela, ez dakit bera ohartzen den. Hori esaten ari delarik, nola jendea konturatzen den, ez datorla bat errealitatearekin, eta berak esan eta egiten duenarekin. Hemen, sinesgarritasuna ezin daiteke inoiz galdua.
Hemen daukagu krisi politiko bat. Eta alderdi politiko eta sistema politikoa dauka arazo bat, da sinesgarritasun falta gizartearekiko. Eta hortik dator ultraeskuina. Olako gauzak esaten dienean, olako politika egintza praktikatzen denean, epe laburrekoa, interes partidisten araberako gauzak esaten dienean, eta berdin da, egun baten gauza bat esatea, eta biharamunean kontrakoa. Olako gauzak esaten dienean, jendea konturatu egiten da. Eta endeko handueza atzo egin zuen diskursoa eginda, ez da sinesgarria jende askoren begietara. Eta hori arazo bada, lehengo alderdi sozialista entzat, hemen eta Espainian, baina gainera orokorrean demokrazia entzako arazo bat bihurtzen da. Kontuz gauza hauekin. Hemen alderdi politiko daukagu erantzunkizun importante bat garai honen aurrean. Hemen gauza asko daude jokoan. Hemen gauza asko gertatu daitezke epe laburrean gure bizitzetan ondoria izango dituztenak eta ondorio larriak izan ditzaketenak. Hemen argi izan behar dugu zertarako gauden. Eta niri susmoa ematen dit, zoritxarrez, batzuk gehiago ari direla epe laburreko interes elektoralen peskizan beste gauza batzutan baino. Eta hau, tristea izateaz gain, larria da. Nik gogoetarako gonbidapena egingo nioke nik ondo zai. Denpora asko bestako amaitzeko baina, esan duzu, hauteskunde orokorrak ez dakigula noz izango diran, Espainiako gobernuari begira, fiskal nagusia zigortu dabe, Abalos Koldo auzia eta ustelkeria hortxe dagoz, egiak, erdi guzurrak, da bentarikoa dabil, hortxe bueltaka Espainiako politikan batez be, eta Pedro Sánchezek emoten dau, egoera errezik ez daukala, baina ez dakit, zuek zan ikusten duzu Espainiako gobernua gaur egun? Ez dauka egoera errezik hasieratik bertatik. Ez? Eta egia da ez dagoela bloke bat gobernu hau, legintzaldi hau sostengatzeko daukana programa koherente bat, hori arazoa da. Egia da baita ere alderdi sozialistak ez duela planteatu regenerazio programa sendo bat, ez? Baina berriro errepikatuko dut. Argi izan dezagun zer dagoen jokoan hurrengo urtetan. Alderdi sozialistak esaten digu egunero, hemen dagoela fatxosfera ditzen duten hori Madriden, dagoela bloke reakzionari PP eta Voxek osatu. Bihar gobernu bat egingo dute elkarrekin, PP eta Voxek Valentzian. Eta hurrengo aste eta hilabetetan egingo dituzte gobernu gehiago Espainian. Eta biharretzi inkestek hala adiazte dutelako, gobernu bat egon daiteke Espainian PP eta Voxek osatua. Voxek presidente ordetza izanik adibidez, ez? Hori da, datorna edo etor daitekeena. Eta hori da, previsiblena edo plausiblena, segurazki, ez? Bueno, horren aurrean argi izan dezagun. Nik entzun dut astu honetan, EAJ-ko parlamentuko bozeramailea esaten PP alderdi demokratikoa dela. Aldiz, Vox alderdi fascista dela. Bueno, bihar, Valentzian, demokratek fascistekin osatuko dute gobernu bat. Hori ere ez da sinesgarria. Prades lehendakaria politika orokorreko plenoan esan zuen, eta modu solemnean esan zuen, parlamentuan. Hemen garai ilunak etor daitezkeela, PP eta Voxen eskutik. Eta horrek hausitan jartezakela gure identitatea, gure autogobernua eta gure instituzioak. Hori horrela baldin bada. Eta horrek karga handia dauka esaten ari den horrek. Eta erreala da inkesten arabera. Ezin daitekena biharamunean esan da PP alderdi demokratikoa dela. Eta PP-rekin akordiak egin daitezkena. Berdin zait, aurrekontu multan zein nola da artekoa izendatzeko, ez? Ezin daiteke gauza bat eta kontrakoa esan. Zestela, jendeari ze ari gatzeizkio esaten. Ze mezu ari gara luzatzen herritarrei, ez? Guk daukagu egoera edo garai honen irakurketa bat, kezkarako motiba daude, uste dugu herri honek sendotasunak badauzkala, ziurtasunak eman zaizkio herri honi, eta konfiantza eman zaio. Eta horretarako argi izan behar dugu non gauden, eta zer da lehenetsi behar dela. Eta hemen lehenetsi behar dena demokrazia, balio demokratikoak, eta herri honen eskubideen defentsa. Hori da lehenetsi behar dena. Eta argi izan behar dugu zer izango dugun parean, etorkizun hurbilean. Beraz, nik uste dut horrezin gaela konfunditu eta jendeari egia esan behar zaiola, eta jendeari ziurtasuna, segurtasuna eta konfiantza behar zaiola. Denpora amaitu jaku, Pello Otxandiano, eskerrik asko gaur hemen txekegu hasi izateagatik, egun hora izan. Bale, zuei, mi esker.